Zazpigarren atala. Gizon emakume guztiak berdinak dira legearen aurrean, eta denek daukate bereizkeriari gabe legezko babesa izateko eskubidea. Denek daukate aldarrikapen hau hausten duen edozein bereizkeriaren aurka, eta bereizkeria horren eragileen aurka babes berbera izateko eskubidea. Entzun duzuen bezala, zazpigarren atalean legea diskriminatu gabe aplikatzea eskatzen da. Horrek esan nahi du, estatuek ez dutela onartu behar bereizketarik ez sistema juridikoan ez epaitegietan. Laburbilduz, legea aplikatzerakoan ez da bereizketarik egin behar. Izan ere, berdintasunaren printzipioa bereziki garrantzitsua da gutxiengoa direnentzat, herri indiarrentzat esaterako, edo politikaren alorrean zein gizartean botere txikia daukaten taldeentzat, esaterako pobreentzat. Legea guztiontzat berdina izan behar duela esaten denean, epaileak eta gobernuaren funtzionarioak, polizia barne, beste herrikideen erregimen juridiko berdinari loturik daudela esan nahi da. Egun sentia izenaz sinatu duen pertsona batek honako testu hau eseki du gure blogean. Egunero borroka egitea eskatzen duen bizitza honetan, bakoitzak bere armak erabiltzen ditu. Guztiok guztion kontra. Gizon indartsuak ahulen eta emakumeen kontra. Emakumeak aurren eta zaharren kontra. Aur indartsuenak ahulenen kontra. Jakintsuak ergelen kontra. Aberatsak txiroen kontra. Gehiengoa gutxiengoaren kontra. Normalak ezberdinen kontra. Horixe da gure izaeraren alderdi iluna.